Kaixo, arratsaldeon, mila esker etorri zareten guztioi. Ni Marta Díez izan naiz eta gaur sinisten dizut liburuaren moderatzailea izango naiz. Ni blusa eta nesken elkartearen erasoen aurkako lantaldearen kide gazte bat naiz eta hemen nago zer nolako harremana daukalako gaiarekin. Bizka bat testu inguruan jartzeko, guk 22 kuadrillas osatuta gaude, gutxi gora bera 1100 neskaz eta 3000 blusaz. Emakumea gutxinaka sartzen ari gara gizonezko tradizionetan. Baina beti ez da horrela izan, ni sartu nintzenean 26 kuadrilla ginen, eta 2015an eraso sexista bat gertatu zen aurreko gauan, eta gure elkarteak erabaki zuen Isuneko kalejira bat egitea. Baina 7 kuadrillek ez zuten errespetatu, eta Isuna jartzea erabaki genuen. Isuna ez zuten obeditu eta elkartetik jotea erabaki zuten eta beste talde bat sortu zuten. Gure lantaldeak erabaki zuen beharrezkoa zela eraso matxisten aurkako protokolo bat egitea erasotuak pizka bat laguntzeko eta haiei aurre egiteko. Beraz, lanean jarri ginen eta protokolo bat egin genuen, artika aurrera, lortu dugu txarangen musikak aldatzea, hainbat kuadrilek haien armarriak kendu dute, aldatu dute, neska bat gehituz, beste batzuk haien estatutuak ere aldatu dituzte. Oso pozik gaude lortzen ari garen lanarekin, batez ere aurten mugimendu feministarekin lanean hasi garelako, eta baita ere Lumagorri taldearekin LGTBIa lantzen hasi garelako. Asko falta zaigu oraindik lan egiteko, baina lortzen ari gara. Baina gaur ez gara gu protagonistak eta Samara Belte da gure protagonista. Asko postu nintzen zutaz irakurri nuenean, batez ere Iruñako protokoloa oso oinarri ona izan zelako guretzako eta pues, asko ziur nengoelako asko ikasiko nuelako. Eta hemen duzu Samara Belte, egunkariko kazetaria izan zena eta gaur UPV-ko fakultatean lan egiten duena. Gaur bere liburua aurkeztera etorri da, nik sinisten dizut, bortxakeriaren kultura eta San Ferminarako kasua. Pizka bat testu inguruan jartzeko 2016 urtean bost gizon atxilotu zuten, emakume bat bortxatu zuelako, leporatzen zietelako, izugarrizko mobilizazio bat ekarri zuen gure herrialderako, eta guztien ahoan zegoen. Baina ziur nago zu nik baino beto azalduko duzuela guztia, así que zurea da itxa, eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko, sarreragatik eta baita ere jabetze eskolai gonbidapenagatik eta joitzulpen zerbitzua eta dana jartzagatik. Egia esan poza ematen du horrelako ekitaldi bat, baldintza txukunetan inalizatia. Kazetariok normalean ez gea azalpen gehiegi ematekoak, ez normalean beste entzuten diegu eta egia da kasu honetan pixkate berezia dela edo, ez? Pixkate itzaldi hau motibatu duen arrazoia edo bada, aipatu duzun bezala, iaz udara baino lehenago atera genula liburu hau, nik sinisten dizut, bortxaketaren kultura eta San Ferminetako kasua. Liburu hau da Alek aditutako bilduma baten 8. atala. Bilduma hau editatzen dute Berriak, Elkarrek eta Jakinek, eta normalean Berriako kazetari batek idazten du eta balantzen direna izaten dira aktualitateko gaiak, egunkarian egunerokoan landu ditugunak, baina nolabait bestelako garrantzi bat eman nahi zaienak eta ondorioz liburu formatuan edo jasotzen direnak, ez? Kasu honetan, Txalaparta argitaletxeak ere interesa handia zeukan lan berdina gazteleraz argitaratzeko, eta orduan hasieratikan lehenbiziko aldiz elkarlan bat planteatu zen. Eta horren ondorio da, liburuaren gaztelerazko bersioa, Yo si te creo, la cultura, la violación y el caso de San Fermines. Orduan, jakin dezazuen, oain ez ditut ale gehiago ekarri, baina bi hizkuntzetan dagoela liburua. Eta liburuaren helburua zein da? Nik uste eta abia puntuko nahia edo, ez, editore taldeak proposatu zuenean, gai honi buruzko liburu bat idatzi nahi dugu,
Bazala alde batetik ikusten genula ordura arte 2016ko taldeko bortxaketa ezagunari buruz, ez denon memoria kolektiboan hain hiltzatuta gelditu zen eraso horri buruz ari zirela zabaltzen diskurso mediatiko oso morbosoak, oso deskontestualizatuak eta ikuspegi feminista batetik bat ere baliagarriak ez zirenak, ez? Nolabait begirada asko desenfokatzen zutelako azkenean. Eta nolabait bazegola horrelako borondate bat, gure humiltasunetik eta gure xumetik nolabait kontranarratiba bat eskaintzea, ez? Feministagoa, sistemikoagoa eta kritikoagoa nolabait. Nolabait tresna bat edo emango ziguna, ez? Orduan, ni hasi nintzen nolabait galdera bati tiraka, eta izan zen zergatik hain ohikoa dan gauza bat, ez? Eraso bat, festa testu inguru batean, zergatik benetan hain ohikoa dan gauza bat, batean bihurtzen da horrelako simbolo, horrelako ezohikotasun baten barruan, ez? Zergatik okatzen dugu. Erasoak azkenean aldiro-aldiro etengabeari dira gertatzen, eta ez gara ari astero berdin mobilizatzen, berdin kalera ateratzen, ez? Eraso larriagoak ere gertatzen dira, emakumeak hiltzen dituzte, eta plazetan ez dago kasu zehatz honekin kalera ateratzen jendearen erdia ere, ez? Orduan, hori bazen, hasieratik nolabait inkietatzen nindun galderetako bat edo, ez? Eta pixkate lehenbiziko hipotesitako bat edo bazen, gauzaek edo erasoek hartzen duten garrantzia da neurri baten gizarteak ematen dienaren arabera, ez? Gizarteak nolabait inflexio puntutzat jotzen baldin badu, segurenik askoz oi hartzen handiago izango du, eta erasoen inguruko eztabaida bat edo gertatuko da nolabait maila sozialago batean. Orduan, liburuaren helburutako bat edo bada pixka saiatzea ulertzen ze mekanismoren arabera ematen diegun garrantzi hori gertatzen diren gauzei edo ez, ez? Pixkate ze faktoreren arabera ebaluatzen dugun eraso bat benetan larri bezala edo ez. Zerren arabera implikatzen garen gehiago salatzerakoan edo ez, ez? Eta kasu honetan, hartzen dut adibide bezala Iruñeko kasua izan zalako alde batetik oso kasu publikoa, ez? Eta nolabait denon ezagutza edo imaginario partekatuaren parte bihurtu da neurrian, honezkero ja nolabait konpartitzen dugun kode badalako, ez? Eta baita ere sortu zulako material pila bat, nolabait denain publikoa izan da, hasieratikan prentsa aldetikan testu pila bat sortu ziren, eta hor gelditu dira argitaratuta, epaiketa bera ere oso publikoa izan zen, eta normalean ez dira izaten, ez? Horrelako erasoen kasuetan. Ordu nolabait ikusten nun kasuak berak eskaintze zitula hainbat adibide oso onak izan zitezkenak azterketarako, ez? Eta benetan ikusteko nola patriarkatuak bere burua erreproduzitzen duen eraso baten aritik hainbat aurpegita nolabait, ez? Ez hainbeste kasua salbuespena iruditzen zitzaidalako, ez zitzaidalako iruditzen inondek inora salbuespena, baizik eta alderantziz iruditzen zitzaidan kasu bat oso argi erakusten ziguna nola operatzen duen indarkeria matxistak bere forma desberdinetan, ez? Orduan, nik hasieratikan beti jokatzen dut poliedroaren ideiarekin eta bi azaletan erabiltzen da ideia hori, ez? Nolabait eraso bat ez dala inoiz bakarrikan toki zehatz batean pertsona baten kontra edo pertsona zehatz batzuk inplikatuta duela gertatzen den eraso fisiko hori, ez? Nolabait erasoak badauzka bestelako alderdi batzuk behar bada lehenbiziko begiradan ez direnak beti ikusten, baina hor daudenak azpian, ez? Eta dira bere alderdi simbolikoak, diskurtsiboak, nolabait eraso hori justifikatzen edo legitimatzen edo naturalizatzen duten ideario eta narratiba guzti horiek, ez? Ikasita dauzkaguna kulturalak direnak eta berraktibatzen direnak eraso hori gertatzen den momentutik aurrera. Berraktibatzen dira gure hitz egiteko moduan, berraktibatzen dira prentxan, ez, erasoari buruz sortzen ditugune kontakizunetan, eta baita ere epaitegietan adibidez. Barkatu oso azkar noa. Orduan, askotan, ez diogu behar bezain besteko harreta jartzen nolabait indarkeriaren alderdi kultura lorri, ez, eta horrei deitzen diogu, justure, bortxaketaren kultura, ez, askotan, hitz batzuk orokortzen dira horrela mugimendu feministaren barruan baita ere, ez, eta batzutan ez dugu demora hartzen horiek esplikatzeko. Eta behar bada gelditu daitezke lauso. Baina azkenean bortxaketaren kultura esaten degunean, benetan ari gara nolabait
eraso bakoitzaren, ba, esango dugu, pakete simboliko guzti horretaz, ez? Simbolikoa, diskursioa dena, iruditeriekin zer ikusia daukana. Eta, bueno, ba, bani liburuan pixka saiatzen aizkazu zehatz honen adibideak hartuta, ba, hori pixkate desorranatzen edo atalo horiek ba, aztertzen, ez, banaka. Eta hain itzaldian ere saiatuko naiz, ba, bueno, pixka targitzen liburuko adibide batzuekin. Hasiko gara adibide oso simple batekin, ez? Ze askotan fokoa jartzen dugu komunikabidetan, eta gira da nik gero asko zentratuko naizela komunikabidetan, besteak beste nire lan ere mua delako baita ere, ez? Baina nolabait, bortxaketaren kultura hori, erasoen normalizazio hori, gure eguneroko elkarrizketetan askotan erreproduzitzen dugu konturatu gabe, ez? Gehiegi pentsatu gabe nola hitz egiten dugun, berriro aktibatzen ditugu horrelako uste batzuk, topiko batzuk indarkeria ba, normalizatzen dutenak, ez? Denbagun lagun bat etortzen zaigula esanez bezperan eraso bat sufritu duela, ez? Ba denbagun parrandan zegola, ez dala oso ondo gogoratzen, mozkortuta zela eta horrela, baina eraso bat sufritu zuela. Eta gure lehenbiziko reakzio baldin bada gehiagi pentsatu gabe galdetzea, baina zer egiten zenun ordu horietan bakarrik hor, ez? Galdera horrekin, ari gara aktibatzen horrelako diskurso oso bat, edo iruditeria oso bat, esaten duen alde batetik, ordu batzuetan, segun zetokitan baldin bazaude, erasoa gertatzea normala dala. Eta ondorioz hori saiestea zure ardura dala, ez? Ordu nola da diskurso bat naturalizatzaile eta liberean kulpabilizatzailea, ez? Eta hau ateratzen zaigu askotan gehiegi pentsatu gabe, ez? Eta eguneroko elkarrezketetan egiten dugun bezala, ba, kazetariok ere askotan egiten dugu, sortzen ditugun testuetan, eta epaileek ere bai. Eta nolabait hor dago bere boterea baita ere, ez? Erreproduzitzen dula patriarkatuak eta indarkeriak erreproduzitzen dute beraien burua gure imaginario horretan, ba, oso modu inkontzientean askotan, ez? Orduan batzutan komunidad pixkate frenatu eta hausnartzea horren inguruan, eta hori da ba, liburuan egiten saiatzen izena. Bueno, eraso bat gertatzen den momentutik aurrera, sortzen da erasoa bera ulertzeko bi moduren arteko talka bat esango dugu. Nolabait eztabaida bat bezala sortzen da. Eta da galdera. Indarkeria, erasoa gertatu dena, izan da saluespena edo izan da araua, alegia zerbait normatiboa. Patriarkatua beti saiatuko da indarkeria arazo pribatu bat dela ulertarazten. Beti izango da bien arteko arazo. Ba, momentuan, burua joan zaion ero baten edo gizarteko arauak ezagutzen ez zitun baten, eta berekin gurutzatzeko ba, zorte eskasa izan duen neska baten arteko arazoa, ez? Eta nolabait diskurso patriarkalak hori berreraikiko du behin eta berriro. Jakina, feminismotik nolabait borroka beti izan da horrei kontra egitea, ez? Eta aldiz eraso guztiek partekatzen duten orokortasun hori edo normatibitate hori azaleraztea, ez? Eta ikusaraztea benetan arazo soziala dela, gizartearen beraren antolaketaren oinarritik datorren arazo bat den neurrian, ez? Gizarte patriarkal baten indarkeria matxista da ez bakarrikan araua, da nolabait gizartearen antolaketa horri eusteko ezinbesteko tresna, ez? Orduan, fijatzen baldin bagara, indarkeria ulertzeko moduak eta diskursoak beti egin dute ibilbide berdina, eta beti izan da pribatutik publikora, ez? Etxeko indarkeria edo bikote arteko indarkeria ikusten baldin badugu, orain dela oso urte gutxira arte, arazoera bat pribatua zen, ez? Inorretzen sartzen bikote baten arteko kontuetan, eta, bueno, lan askon ondorioz, eta hori problematizatzearen ondorioz, besteak beste legeetan ere jasotzearen ondorioz, ez? Hor dago 2004ko genero indarkeriaren legea, ez da nahi iristen eraso guztietara, baina horiek behintzateko urritzen dituna, ba nolabait iritsi gara onartzera edo konpartitzera hori, bueno, arazo sozial badala. Hau, noski, tokiaren arabera desberdina da, gizarte guztiak ez daude puntu berdinean indarkeriaren inguruko ulermenari dagokionez. Eta seguruenik, Iruñeko kasua ulertzeko eta ulertzeko zergatikan hasieratik hartzen duen horrelako dimensioa da, ba, bueno, Iruñan aldez aurretikan izugarrizko lanketa zegoela inda, ez? Zuk ere aipatu duzu protokoloa,
ez da kasualitatea, Iruña bezalako toki baten horrelako erantzun bat sortzea. Ba besteak beste, bueno, ba, mugimendu feminista osatzen duten taldeak asko direlako, oso anitzak, urte asko zeramatzatelako lanketa horiten, jaietan implikatutako eragileekin, peinekin, eta hor bat gaulako sentsibilizazio lan bat. Gainera 2016an koinziditzen du ba, udal gobernuaren eta Nafarroko gobernuko aldaketa batekin, eta lehenbiziko aldiz instituzioetatik ere nik uste dut propio apustu egiten dela gai horre pixkat heltzeko, ez? Ordura arte politika gehi izan zen, ba, nolabait, erasoak ezkutatu edo bigarren maila baten ba usteko, ez? Eta ez benetan arazoari heltzeko badaukan dimentsioan. Ordu, nik uste dut, hau dela nolabait abia puntua eta testu ingurako katzeko ba, ezinbestean kontuan izan behar duguna, ez? Hortik aurrera, egia da, kasu honetan, hasieratik hain mediatikoa izan zen, ez? Lehen azaldu dudan talka hori, ez? Indarkeriaren saluespentasunaren eta normatibitatearen arteko talka hori ematen dela nolabait maila asko zabalago batean, ez? Komunikabide, oihartzuna handia daukaten komunikabidek ere parte hartzen dute eta beraien narratibak ere ateratzen dituzte eta gehienetan ez dira inondik inora feministak, ez dira batere kritikoak, baizik eta alderantziz, saluespenezko narratibak dira, ez? Orduan, nola islatzen dira bi modu horiek, ez? Saluespena versus araua sortzen ditugun diskursoetan. Saluespenezko narratibek orokorrean bilatuko dituzte erasoaren kausak zirkunstantzia partikularretan. Jarriko dute fokoa Sanferminak ziralako. Kau, Sanferminetan zer gertatzen da? Erasoa gertatzen dira, ez? Hori komunikabide asko kintzuten. Iruña erasoen iria, eta realitatea da ez. Enfoke egokia izango litzateke Iruña erasoia aurre egiten dien iria. Eta erasoak azaleratzen dituna, ez? Ez ezkutatzen dituna, beste toki askotan bezala. Edo festa dalako orokorrean, alkohola dagolako tartean, drogak daudelako, bueno, pixkate, saluespenaren narratibari momentuko edo zein arrazoi, zaio baliozkoa, eraso horri azalpen natural bat edo logiko bat eskaintzeko, ez? Eta nolabait horri kontra egiteko edo egongo lirateke ba irakurketa sistemikoagoak, ez? Detaileetatik urruntzen dutenak begira da eta aldiz ikusarazten dituztenak erasoien azpian eta eraso guztien azpian dauden botere harremanak. Hau da, mugimendu feminista egiten saiatu zenak askotan, naiz eta askotan etzieten kasurik egin komunikabidetatik, ez? Baina pentsatzen baldin badugu prentxan pixkanaka aldaketa gure gertatzen ari dela, oso pixkanaka, oso mantxo, eta oraindik gero praktikan ez da beti ematen, baina izango litzateke nolabait garai baten suzesos deitzen zitzaion atal horrek, ez, errepresentatzen duna, gertakari isolatuak, salbuespenak, bitxikeriak, eta erasoak hor sartzen ziren, eta gaur egun gero eta gehiago sartzen dira indarkeria matxistako gaiak gizartea deitutako atal baten. Ordu, nolabait horrelako aldaketek islatzen dute badagola horrelako nahi bat edo ulerkera hori edo aldatzeko. Nahiz eta gero praktikan oraindik oso urruti gauden, ez? Bueno, Santa Abedakin tokatu da ta ba patriarkatuak hainbat tresna dauzka, ez? Salbuespenaren narratiba hori eraikitzeko. Nolabait salbuespentasun horrek funtzionatzen dulako erasoa gugandik urruntzeko, autokostenamentua saiesten du, ez? Erasoa beti baldin bada momentuko gertakari zehatzengatik, zirkunstantzia partikular horietan gertatu den zerbait, zer egingo dugu saiesteko, zorte txarra izan da, ez? Da nolabait azpitikan dagoen argumentazioa, ez? Eta orduan beti ulertzen da nolabait indarkeria virus bat izango balitz bezala, ez? Nolabait oro har osasuntsu dagoen gorputz baten barruan batean sartu den gaitz bat, askotan esaten da, ez? La lacra de la sociedad, eta nahi metafora horrek izugarrizko amorrua ematen dit, ez? Ematen dulako, hori, ez, orokorrean gizartea ondo dago, baina gero daude, ero batzuk, edo iskanbilak sortzen dituzten batzuk, virus bat, antibiotiko egokiarekin, igualkendu daitekena, ez? Eta ez da, egitan da, gizartearen beraren antolaketatik bertatik datorren zerbait, eta indarkeria dago, gure bizitza sozialaren alderdi guztietan, modu sutil edo agerikoago batean, ez? Orduan, espaldin badugu hortik enfokatzen eta espaldin badiogu indarkeriaren espresio desberdin guzti hori heltzen, gure buruari trampa egiten ari gara, ez? Munstroaren narratibare pixkat hortik doa.
erasotzailea beti da bestea. Bestea, zentzu askotan, ez? Izan daiteke, eroa delako. Askotan entzuten da telebistan, ez? Bai, buruko arazoak zeuzkan, edo arazoak zeuzkan, ez dakigu inoiz nolakoak, baina arazoak. Bestea izan daiteke, jatorri aldetik geografikoki, ez? Zenbatetan nabarmentzen da erasotzaileak kanpotarrak zirela. Nolabait horrek ere urruntzen dulako, ez? Eta gainera, bueno, demonizazio horrek, ba nolabait distantziatzen gaituelako hortik, ez? Edo bestea izan daiteke ere politikoki, kasu honetan Iruinan inguruan ere egon ziren horrelako narratiba batzuk nabarmentzen zutenak erasotzaileetako bi zirela militarra eta guardia zibila. Eta bueno, hemengo testu inguruan gainean jakinda, ze historial daukaten guardia zibilak eta bestelako poliziek, batzuentzat horrek nolabait logika naturalizatzaile bat eskaintzen zuen, ez? Guardia zibilak zer egiten du, horrelako gauzak, ez? Eta egia da, aparteko liburu bat mereziko lukela nolabait indar armatuetan violentziaren erabilerak gero izan ditzaken ondorioak, uste dute, horri buruz beste norbaitek idatzi beharko luke, baina guri hemen interesatzen zaigunerako argudio hori da bakarrika naturalizatzailea, ez? Logika bat eskaintzen du eta erasotzaileari buruzko munstruaren irudia elikatzen du, ez? Azkenean, irudi hauek datoz nolabait osatzera edo elikatzera erasotzaileei buruz beti kontatu dizkiguten ipuin horiek, ez? Eskineko kalean ertzean itxo egiten dizun erasotzaile hori, ez? Anonimoa dena, aurpegirik ez daukana, erotuta dagona, ez daukana ingurune sozialik eta batean gainera botako zaizuna indarkeria handiz eta hori da nolabait denok txikitatik oso ikasita daukagun erasoa, ez? Eraso prototipikoa. Gero errealitatea da eraso gehienak ez direla horrelakoak izaten, alegia askoz aukera gehiago dauzkazula zure lagun baten partetik bortxaketa bat sufritzeko, zure bikotearen gandik edo familian, ez? Baina horietaz ez da hitz egiten eta horietarako ez gaituzte prestatzen. Mekanismo horren beste aurpegia, nolabait erasotzailea demonizatzearekin batera, izan daiteke ere biktima kuestionatzea, eta hontan foko askotan jarri da gai hauek aztertu direnean, ez? Biktimaren kuestionamentua eta deslegitimazioa. Zerbait egingo zuen, dioen, narratiba hori, ez? Kasu horretan, aktibatzen dira baita ere ikasita dauzkagun topiko eta estereotipo asko, ez? Eta prentxa, nahikoa da, momentuko prentxa pixkat irakurtzea eta ikusten dugu metaforak, irudiak nola dihoazten sortzen eta elkar elikatzen. Orduan hor dago noski adibidez putaren topikoa, ez? Sexu harremanak bilatzen dituna, izan daiteke ere emakume manipulatzailearena edo sexua manipulaziorako erabiltzen duen emakumearena, emakume despetxatua, eta alderantziz, badaude gizonen sexu jokaerari buruz ikasita dauzkagun topiko batzuk horrelakoetan ere aktibatzen direnak asko, ez? Adibidez, beraien instinto, horrelako animalien instinto badaukatela, ez? Behin zerbaitetan hasita ezin dutela beraien burua kontrolatu. Hiek dira, azkenean, estereotipo batzuk hain barneratuta dauzkagunak, erabat kulturalak direnak ikasita dauzkagu, baina hain barneratuta dauzkagunak ez diranak ez da ahoskatu ere egin behar. Nahikoa dana, nolabait, iradokitzearekin, baina indarra hartzen dute, eta eskaintzen diote narratiba bat gertatu danari. Orduan, manada metafora erabiltzen baldin badegu, nik ez dut erabiltzen, berriane hasieratik erabaki genunez erabiltzea, eta ondorioz, liburua horri batzuk luzeagoa da, zebeti bilibar dut esaten 2016ko Sanferminetako bortxaketa, baina ez dut erabiltzen arrazoi horrengatik, ez, iruditzen zaidalako, dela metafora naturalizatzaile bat. Alegia, esan beharrean, erasotzaile hauek zirela bost gizon momentu hartan zeukaten boterea baliatu zutenak beste pertsona bat menderatzeko, ez? Eta berari min egiteko, pentsatzen zutelako ez zaiela inolako zigorrik etorriko eta horrengo egunean etxera joan alko zirela. Alegia, impunitate bat sentitzen zutelako, hori da, izan zana, ez? Nolabait, bere izen eta bizenekin. Horren ordez, erabiltzen baldin badugu metafora bat, hori, konparatuz, animalia saldo batekin, ari gara berriro berraktibatzen iruditeria guzti hori esan dedana, ez? Instinto animalarena, munstruena, izuaren narratiba bat ere aktibatzen dugu, ez? Manadak, animalia saldoak, beldurra handia ematen dute, ez dakite, nik ez nuke nahi 8 saldo baten aurrean egon mintzat.
Orduan, iruditzen zait batzutan errepikatzen ditugula horrelako egindako esaldi batzuk gehiegi pentsatu gabe horrekin zerrari garen aktibatzen, ez? Nolabait badaude gure artean flotatzen dabiltzan esan nahi batzuk eta batzutan hitz batekin nahikoa da hoiek berriro aktibatzeko, ez? Eta ez dago dena esplikatu behar, ez dago esplizitatu behar, jo, eske badakizu gizonak nola dian ez dute beraien burua kontrolatzen. Manada esan da, askotan nahikoa da, ez? Nolabait hori delako deno konpartitzen dugun azpitestu hori. Orduan, bueno, nik animatzen zaituztet ez erabiltzera. Liburuan zati nahiko handi bat eskaintzen diot ere epaiketari, ez? Nolabait kasu honek nik uste eta hainbat galdera jarri zitula mai gainean eta egia esan bueno, interesgarria izan da ba eztabaida asko sustatu ditulako mugimendu feministaren barruan eta hoietako bat izan da justizia patriarkalaren ingurukoa, ez? Seguruenik beste kasu askotan, baino askoz modu publikoagoan izan zelako prozedura judizial guztia. Normalean mundu judizial oso hermetikoa da, gutako gehien hori oso urrun gelditzen den zaigu, baina kasu honetan badenain mediatikoa zenez, eta ikuskizun, ez dakit nola esan, evento kultural, deportibo ia bihurtu zenez, ba nola baite denok eskura izan genuen, ez, neurri baten material hori. Orduan, esaten dugunean justizia patriarkala dela, zehazki zer esan nahi dugu. Ni uste daudela alderdi desberdinak, ez? Alde batetikan noski dago prozedura bera, ez? Mezua beti da salatu, baina inorrek ez dizu esaten behin salaketa formal bat jarritakoan zer gero nolako bidea datorren, ez? Eta zer egin behar diozun aurre. Eta prozedura hiek ez daudela inundik inora pentsatuta eraso sufritu dunarentzat. Are gehiago horrelako erasoak direnean, ez? Erasoa sufritu duena danean lekuko bakarra, askoz gogorragoak dira, ze berari dagokio gertatu zaiona, berak esaten duen bezala gertatu duela frogatzea, ez? Orduan, nolabait kuestionamentua etengabe bere kontra dator. Orduan, prozedurari buruz, horrai adituek askoz gehiago kontatuko dizueten, nik batzuk elkarrizketa ditut libururako, baina nahiko nuke pixkate jarri fokoa epaiketetan, ez? Nola epaitzen dira erasoak. Protestak izan zirenean, aldarrikapen nagusietako bat zen nolabait sententziaren bukaerako kalifikazio horren aurka, ez? Gogoratuko zerate hasteko gutako asko lehenbiziko aldiz konturatu ginen zigor kodeak bi bortxaketa mota bereizten ditula, ez? Edo bortxaketa delituak dauzkala bi formatu edo alde batetikan abusua eta beste batetikan erasoa edo gaztelera izango litzatekeena abuso y violación, ez? Zein da bien arteko desberdintasuna legearen arabera eta teorian bortxaketa izateko nolabait indarkeria, violentzia fisiko edo intimidazioren bat erabili behar izan dela. Eta ez baldin badago abusu utzat konsideratzen da. Kau, bereizketa hau ikuspegi feminista batetik erabat tramposoa da, ze zuk baldin badakizu zure sexu askatasuna urratu zaizula eta delitu hau gainera izena dute sexu askatasunaren aurkako delituak. Zuk badakizu zure borondatez etzera ala horregon, ondorioz momenturen batean violentziaren bat edo intimidazioaren bat nolabait erabili da zu behartzeko horregoteko. Ez? Orduan, bereizketa bera oso trampatia da. Baina horretaz harago, ni nahiko nuke fokoa jarri pixkat egitura kultural hoietan, edo gure motxila kultural horretan eraso bat epaitzerakoan aktibatzen deguna, ez? Epaiketetan, eta hau da epaiketa formaletan, alegia epaitegi barruan gertatzen direnak, baina baita ere epaiketa sozialetan, ze gure inguruan eraso bat gertatzen den momentuan denok bihurtzen gara epaile baita ere, herri txiki baten salatzen denean, lehenbiziko reakzioa da txoin, nahi kontatu ze gertatu den, eta horren arabera erabakiko dut, ea eraso bat izan den edo ez. Eta horren arabera hartuko dut posizio baten alde edo bestearen alde. Kontziente izan gaitezen, epailei leporatzen diegun hori gukera askotan egiten dugula ez. Askotan, funtsian ebazten ari garena, ez da eraso izan ote den edo ez. Baizik eta nori aitortzen diogun egoera horretan sinesgarritasuna. Eta horregatikan, nik sinisten dizut leloa da horren zentrala. Ez da bakarrikan nolabait elkartasuna adierazteko lelo bat, ez? Da benetan eretzako erasoen inguruko eztabaida guztiontan korapiloa edo korapilo nagusietako bat, ez? Eta ekarriko dizuet
adibide bat. Gogoratuko zarete, sententziarek nolabait bizati zeuzkala, ez? Alde batetikan, hiru epaimahaikide ziren, bik sinatu zuten sententzia nagusia izan zela abusuagatik zigortzea lehenbizi, gero gorenak hori zuzendu zuen eta erasora igozun. Eta gero hirugarren epaimahaikide batek aterazun boto partikular bat, mundu guztia sutu zuna, nolabait, bueno, zalako, benetan eskandalagarria zen, ez? Zen erasotzaileen defentsaren idatzia gutxora bera, bera argumentu guztiak, ba hor, eta gainera zen nolabait erasoen inguruko argumentario matxista guztien bilduma bat, ez? Ondo dago, eskandalizatzea, baina nik nahiko nuke arreta jarri sententzia nagusiak ere bazeuzkalako nolabait pentsaera patriarkal horren arrasto asko, ez? Eta behar bada, askotan begirada jarrita gehien eskandalizatzen gaituzten horretan, ba, eskapatzen zaizkigula nolabait sutilagoak diren adierazpen batzuk, baina berdin matxistak direnak, ez? Eta ekarri nahi dizuet horren adibide bat sententzia nagusikoa. Hau da, gero gainera nolabait egia ofizial edo bihurtu zen, ze hau gelditu zen idatzita, boto partikularra da nolabait, bueno, adierazteko bai hori desados dagoela, ez? Baina ez dauka bere hortan balio juridikorik. Nere itzulpena da, jatorrizkoa gazteleraz dago. Hala dio sententzia nagusiko zati batek, ez? Sententziak dauzkate hiru zati, izaten dira egitateak hechos probados edo deitzen zaiena, nolabait gero erabaki bat hartzeko relevanteak diren datuak biltzen dituna eta hoiek nolabait egiatzat jotzen dira eta ezin dira aldatu. Gero dago horrelako zati teoriko bat, uste eta aurrekariekin eta hola, eta bukaeran ja dago fallua, ez, edo bukaerako sententzia. Hau dago datu relevante horien artean. Eta hala dio. Salatzailearen izaeraren ezaugarri nagusia da animatua, espontaneoa eta ausarta izatea. Erasoa sufritu duen eskari buruz ari da. Pertsona arteko harremanak abiatzea gustatu ohi zaio. Bere burua gutxiago kontrolatzeko joera dauka, eta horregatik akats gehiago egitekoa. Gertakarien garaian, bortxaketaren garaian, bere bizitza sexualaren hasieran zegoen. Sekula ez zuen izan taldeko sexu harremanik, ez da pertsona ez ezagunekin ere, eta inolaz ez zuten bide analetik penetratu. Ez zeukan desegonkortze psikologikoko aurrekaririk. Ta nik irakurtzen dut pasarte hau, sententzia horretan, eta pentsatzen dut. Niri informazio honek zertarako balio dit eraso izan den erabakitzeko. Eskaintzen didan informazio hau da, bezakit, deskribatuko balio bezala neska hau bizi den etxea. Imaginatzen zeate, ba, sententzia baten, salatzailea bizi da 80 metro karratuko etxe bizitza batean, bi balkoi dauzka eta sala eta sukaldea elkarrekin. Zetezu, bueno, eta nahi zertako balio dit informazio horrek. Ez dizu benetan balio informazio bezala eraso izan den ebaluatzeko. Baina balio dizu bere sinisgarritasuna ebaluatzeko, eta hori da kasu honetan egiten ari dena. Orduan, zer egiten du, nolabait bere perfil bat edo osatzen du, kasu honetan bere alde jokatzen du nahiko neska normala izatearen edo tankera hartzen zaiola, ez? Ez dauka praktika sexual bitxiegiak eukitzeko iturarik, taldeko sexu harremanik ez, desegonkortze psikologikoko aurrekaririk ez, alegia, ez dagoela eroa, ez, nolabait fidagarria dela, esatera dator. Eta galdera da, eta bestela izan balitz, gustatuko balitzaio taldeko sexu harremanak izatea, beste dozein eratako sexu praktika, edo izan baldin balitu aldez aurretik depresioak, ez dakit horrelako zerbait, horrek bere kontra joko zuken, seguruenik bai, ebaluatzen ari garena bere sinisgarritasuna delako, ez. Eta orduan, horren bueltan gabiltzan bitartean, nolabait fokoa etengabe ari gara jartzen biktimaren gan, ez? Eta horregat, eta bere sinisgarritasuna da, kuestionatzen ari garena, benetan kuestionatzen enberko genukenean, nolabait denean kontrakoa, ez? Erasoa gindunaren hitza. Eta ez da horrela, prozedura hauetan, ez? Orduan, horrelako adibideetan nolabait ere ikus daiteke nola operatzen duen, pentsaera patriarkal horrek, ez? Gero egia da, nolabait abusua eta erasoaren arteko bereizketa hori ere oso gaizki netzako oker dago, eta libururako konsultatu ditudan juristak ere orokorrean ados daude. Hoien artean dago, esate dizuet, nik kazetaria naiz, ez naiz teorikoan, ere lana da interesgarriak iruditzen zaizkidan perspektibak batzea, eta hoiekin
horrelako kontakizun bat osatzea, ez? Eta konsultatu nituenetako bat zen Adela Asúa, Auzitegi Konstituzionaleko presidente ohia. Eta bueno, beak bere perspektiba historikotik badauka nahiko ikuspegi interesgarria eta kritikoa, ez? Eta berak esaten zidan, abusuaren eta erasoaren arteko bereizketa horrek badauzka indarkeria ulertzeko aspaldiko modu baten oihartzunak, ez? Eta aktibatzen ditu. Esaten du, nondik handator bereizketa hori? Bere garaian, zigorko de frankistan, bortxaketa edo biolazioa bere garaian, zen definizioz, eta ordun gazteleraz bakarrik antzegoen, ez zutelako itzultzen, jazer kon mujer honesta en kontra de su voluntad. Claro, definizio horrek ja dauzka berekin horrelako atal asko aztertzeko, ez? Zer da mujer honesta? Bueno, bazan bere garaian, bere aitaren edo senarraren menpe bizi zen emakume bat, ez? Eta horri eraso egitea, zen bortxaketa bat. Asumitzen zelako bere burua defendatuko zula, ez zula nolabait gonbidatuko erasoa gertatzera edo horrelako zerbait, ez? Eta aldiz, gainerako bortxaketa guztiak, demagun neskamei egiten zizkietenak etxeko jauntxoek, jornalari egiten zitzaizkienak, elizetan gertatzen zirenak, ez? Edo eskoletan, edo nolabait, edo gerretan ere, ez? Kontrako bandoko emakumei egiten zitzaizkienak, hori denak ziren abusuak. Nolabait, bestela ere, onartutako, botere harreman baten barruan gertatutako gehiagikeriak, ez? Bueno, pixkat, abusua gaina dauka konotazio hori gehiagi erabiltzearena, ez? Erabili gainera objektu bat egiten da. Bueno, nik uste guzti hori ere aktibatu zela, ez? Abusuaren sententzia horrekin. Behar badaz horren modu kontzientean, baina jende askok, sentitu zuen, ez? Horre hitz egiteko modu hortan, zegoelatzean pentsakera bat, etzetorna bat ere bat, gutako gehienok bortxaketak ulertzeko daukagun moduarekin, ez? Orduan, askotan da ere horrelako gauza txikitan, ez? Edo sotiletan jartzea harreta. Eta komunikabidek, beste hainbeste, ez? Komunikabidetan are gehiago gainera hizkuntzarekin lan egiten dute, orduan, narratibekin lan egiten dute, beraien lana da kontakizunak osatzea, ez? Eta orduan, hau dena, nolabait, areagotzen da askotan, ez? Eta are gehiago, espaldima dago, formakuntza feminista daukan kazetaririk atzean. Orduan, kasu honetan zer gertatu zen, epaiketa bera bihurtu zala ikuskizun. Minutuz minutu, egunero eskatzen zitzaien titular bat, gainera, kasu honetan epaiketa izan zen ateak itxita. Orduan, egunero ez zen informazio berririk, baina komunikabidei eskatzen zitzaien. Orduan zer egin zuten komunikabidek, momentu batetik aurrera edo zer gauza bihurtu zen informazio, ez? Eta naiz eta benetan epaiketarekin lotutako datu berririk ez egon, inorretzen ausartu esatera, ateak itxi dituzte, hemendik 10 egunetara irikiko dituzte, emango dugu horren berri, hemendik 10 egunetara. Ez, bete behar ziren minutuak eta bete behar ziren horriak. Eta orduan badena baliozun, epaitegi barrutik ateratako edo zein bersio interesatu, gehienetan aprobetxatzen zutela erasotzaileen abokatuek. Balio zuten, erasotzaileen senideek egindako adierazpenek. Ez digutela ezertarako balio, benetan erasoari buruz pentsatzeko, ez baldin bada, nolabait erasotzaileen ingurune humano hori gugana ekartzeko, ez? Edo haiek humanizatzeko. Edo bestelako datuak topatu zitzazketenak, handik eta hemendik nolabait erasoan implikatutako pertsonak edo bere zirkunstantziak nabarmentzeko, ez? Eta askotan gainera, esango nuke mugimendu feministari ere ahotsa ukatu zitzaiola, ez? Imaginatzen batzuetan kontzienteki eta beste batzuetan komunikabideak askotan sartzen direlako lehia horretan horrelako zurrunbilo batean eta bere denborak ez datuzelako oso bat mugimendu feministaren denborekin, ez? Eta orduan komunikabideak ez daude prest itxaroteko, esaten dizute, bazpaldin bazaude prest, zuek ere imaginatzen dute izango zen ituztela horako esperientziak, ez? Baina espaldin bazaude prest arratzaldeko seiretan adierazpenak egiteko etzera aterako zortziretako notizietan, eta punto. Eta urrengo astean ere ez dizugu deituko. Orduan, guzti hau ere nik ustet aztertzekoa dela, liburuan egiten dut horrelako lagin bat, baina, egia esan, hemerotek aztertzen hasiz gero, urte osoko lana izango genuke, beraz, zuen artean ikerlaririk baldin badago, nik ustet horre tesi oso ban badagola. Eta bukatzen juteko, ez dakitelako zenba denbora jandeten, baina imaginatzen dute dexente jango nula baina arte. Nolabait, liburuan bertan ere
heltzen zaie pixkat gai honek zabaldu dituen galderetako batzuei, ez? Nik uste asko direla, ez? Indarkerian inguruan pentsatzeko modu behin inguruan eta beste batzuk, ba, zerikusi gehiago daukate justiziaren ideia horrekin, ez? Justizia patriarkala dela, bueno, gero eta zorrotzago definitzen goaz, gero eta garbiago daukagu zergatik, alderdi gehiagotan ari gara fokoa jartzen, baina zer litzateke justizia feminista bat, edo gutxienez justizia feministago bat, ez? Eta hori izan da nolabait azkenen urtetan mugimendu feministan barruan zabaldu den eztabaida arlo bat, behar bada nolabait uste kriminologia kritikotik, eta ia bazegoena pixkate lantzen, baina nolabait orain sektore zabalago batengan iritsi dena eta jende gehiago inplikatu duna, ez? Eta horre, badaude hainbat kontu, alde batetik interesgarriak iruditzen zaizkianak eta bestetikan kezkatzen nautenak, ez? Alde batetikan, azkenengo urtetan, bai sumatu dut, edo dugu, orokorrean uste dut, imaginatzeetan nahiko percepzio konpartitua delako, aldarrikapen feministak instrumentalizatzeko horrelako tentazio bat neurri punitibisten mesedetan. Eta esplikatzen naiz. Azkenen urtetan izan ditugu kasu batzuk, Iruñakoa bezala, oso mediatikoak, batzuetan Iruñakoa baino nagarmenago gainera, ez? Azaldu ditu dene nolabait narratiba guzti hauek. Kointziditu dutenak kasualidadez, esango dugu, baina ez da kasualidadea ere, ez dut uste bintzat. Nolabait, lege oso zigortzaile, oso punitibistak indarrean jartzeko tentazioekin. Adibidez, ez dakit goratzen zeraten Espainiago aldean, ez dakit Andaluzia aldean, edo hiltzuten emakume bat, gainera kasua izan zen oso grafikoki transmititu ziguten, ez, komunikabide, korrika egitera atera zala, eta ibilbidea, eta ez dakit zer, eta bere bizilagunak, bizilaguna zen gizon batek, hil egin zuen, ez? Deskribatu zitzaigun erasoa detaile handiz, hainbeste nolabait gutako bakoitzak, ez? Xehetasun guztiekin barneratu zula eraso hori. Eta hori dator oso bat Nerea Barjolak esaten duenekin, eta Nerea ere bada liburuko elkarrizketatuetako bat. Berak oso ondo esplikatzen du nola eraso bakoitzak funtzionatzen duen abisu bezala eraso hori sufritu dezaketen gainerako guztientzat, ez? Nolabait markatzen dizulako kontuz, neska honek hau egintzun eta eraso bat sufrituzun, ondorioz zuk etzazu egin, ez? Mezua beti da zuk ez egin hau, zu hobeto mugatuta eta diskurso hori ere da oso patriarkala, ez dakite goratzen zeraten lehen urteko udaran Bilbon gertatu zala bortxaketa bat parke baten edo ez dakite horrelako zerbait eta ertzaintzak aterazun oharrean bururatu zitzaien gauza honen izan zen neskei abisu ematea, neskak ez junparketara, eta ez gelditu ez ezagunekin tinderretik. Eta, bueno, ez banaiz ez ezagunekin geldituko zenekin gelditu behar dut. Nire gura sokak eratzen duten jendearekin, esan nahi ez, bultatzen ari gara, edo mezuak beti dira, gero eta askatasun murritzagoko bizimodu batzuetara bultatzea, ez? Eta erasoen inguruan sortzen diren narratiba askok helburu hori daukate, orduan horre gure lana ere bada hori frenatza, esatea ez, fokoa ez dago hor, fokoa beste toki batean dago, ez? Ba, kontua da, berriro bueltatuz, Andaluziako kasu hartara, kasu hartan oso modu nabarmenean eraiki zen erasotzailearen irudi demonizatu hori, ez? Munstroaren irudi hori. Kontatu zitzaigun, ba, zala gizon bat, gainera justu kartzelatik atera berriz egona, antzeko delitu batengatik, etzen agai, bizitza sozialean egokitzeko, gizarteko arauetan gaizki moldatzen zena, nolabait, benetan zen munstroaren erretratazio bat, ez? Eta garai berdinean, zegon Madrilen, mahai gainean, biziosoko espetxe zigorra berriro indarrean sartzeko, bueno, ez zabai da, ez? Beraiek deitzen ziotena gazteleraz da, presioen permanente revisable, uste dela, behin betiko zigor berrikusgarria, horrelako zerbait euskeraz. Bueno, eufemismo badala biziosoko espetxe zigorrantzat. Karo, baldin badaukagu horrelako kasu bat, hain mediatikoa dana. Gainera tripetara inbeste hitz egiten diguna, ez? Eta nolabait, benetan amorru bat sustatzen duna. Ze bilatzen dutena narratiba hauek askotan da hori, ez? Areagotzea, gure aserrea, tripetatik erantzutea.
Eta aldi berean daukagu eskaintza hori nolabait, ez? Beira dauzkagu munstru hauek eta gero dauzkagu tresna hauek munstru hauek apartatzeko. Direlako sistemaren virus hori esan detena, ez? Nolabait antibiotikoa da hauek apartatzea, kuarentena jartzea, kartzela. Ka, oso erresa da, esatea, bueno, vale, erosten dut. Baina horre dauka trampa handi bat azpitikan, eta gero da baki gula zenek bukatzen duen kartzelan, gehienetan, eta herri honetan beste inoen baino beto, seguranik, ez? Kartzelan bukatzen dute disidentzia politikoek, bukatzen dute migratzaileek, eta bukatzen dute irteera, bere, euren irteera ordein duzien dutenek, ez? Hau dena, kontekstualizatzen baldin badegu, gainera, mobilizazio oso masiboen testu inguru hortan, bagaudelako garai baten, mobilizazio oso handiak egiteko gai garenak, baina gero, nolabait, egituretan oso jende gutxi dagona. Talde feministetan ez du jende gehiago parte hartzen, plazan jende gehiago dagolako. Eta nahikoa da feministekin hitz egitea, gai hauetaz ikusteko hauek izugarrizko desgastea ekarri dutela benetan egituretara, ez? Nolabait, gabiltza aro baten oso masiboki mugitzen garena, baina aldi berean oso individualki. Alegia, nien nago Twitterren, sofatik nire txioa botatzen dut, eta bani joaia zuzenean plazara, ez? Eta horre, botako den nire amorru guztia, interneten bota dedan bezala. Ka, hor galtzen da, alde batetikan, kolektibotasunak ematen duen, nik uste, erresonantzia kutsa hori, ez? Patxada bat, pentsatzeko, hausnartzeko, benetan estrategikoki pentsatzeko, tripetatik ari baldin bagara beti izango gara, nik uste, vulnerableagoak, horrelako mezu manipulatzaileetarako, ez? Eta, ba, nik uste, kasu honetan ere neurri baten gertatu zala, ez? Mobilizazioek erabat gainezka egin ziotela mugimendu feministari, eta momentu batzutan gertatu zen, ba, epaia atera, eta nolabait, jendea jazegola plazetan, mugimendu feministako taldeak eta kideak, oraindik eztabaidatzen ari ziren bitartean, irakurketa konpartituak zeintzuk izango ziren, ez? Eta, esango nuke, mugimendu feministari, aitortza ukatzeaz gain, merezi duen aitortza, zerbaitengatik direlako urte guzti hauetan gai hauei buruz lanean aritu direnak, esango nuke oso arriskutsua dela, justure horregatik, manipulagarriagoak bihurtzen garelako bakarrik gaudenean. Eta naiz eta oso mobilizazio masiboak izan, bakarri gaude espaldin badegu demora hartzen, eskatzen ari garen hori kontrastatzeko. Ez dut esaten dere gaur talde feminista baten izan berdunik, baina kolektibitate baten eztabaidatzeko beharra badago, ez? Eta hori nik uste dut kasu honetan, ba, bueno, bihurtzen dela hausnarketarako gai bat behintzat. Eta gero beste galdera litzateken, nolabait justizia feministagoa edo zer litzateken. Alegia, bale, zigorra, gaur egun ezagutzen dugun bezala, ez? Kartzela ikusi dugu ez digula gehiagi balio, ez? Ari gutxio, ba, indarkeria matxistako delituetan. Arrazoi nahiko bistakoengatik, eta da kartzelak beraiek genero egiturak direlako, ez delako generoa inundik inora ikuspegi desera ikitzaile batetik lantzen, eta areago, testu inguru oso, ba, biolentziazko testu inguruak direlako, ez? Orduan, nola baita esan da, bortxatzaile sartzen dira, eta normalena da bortxatzaileago ateratzea, eta datuek gero hori erakusten dute, ez? Direla, reintzidentzia kasu gehien, edo reintzidentzia tasa handienak dauzkaten delituak. Ez da, erasotzaile erreforma ezinak direlako, da alderantziz, egitura horrek ez duelako inondik inora laguntzen, arazoa nola baita bere oinarretik lantzen. Orduan, nahiko garbi daukagu, kartzela dela pixkat autotrampa, ez, irten bide bezala. Orduan, bueno, galdera da, eta nolakoa litzateke, ez, justizia feministagoa. Bueno, ba, nik uste torre teorizatzen goaz, pixkanaka, eta uste dut nahiko ideia interesgarriak ateratzen ari direla, baina bat izan daiteke, gatazka armatu eta politikoen ondorengo osatze prozesuetan, askotan hitz egiten da justizia transizionalaz, ez? Eta esaten da nolabait justiziarri dauzkala hiru hanka direla egia erreparazioa eta berriro ez gertatzeko bermea. Eta zentzua dauka pentsatzea kasu hauetan ere nolabait hiru oinarri horiek edo zaindu behar direla, ez? Ordan egia litzateke zuri egia aitortu behar zaizu eta hor sartzen gara berriro sinisgarritasunaren kontu horretan. Nik libururako elkarrizketatu ditudan juristetako bada Ignasi Terrades, katalana, eta berak esaten zuen, biktima bati, edo erasoa sufritu duen pertsona bati, berak, nahiz eta ibilbide judizial guztia egin, salaketa formala jarri, eta ezakize,
eta epaiketan berari bere egia aitortu, alegia arrazoia eman, nolabait salatutako erasotzaileak zigortu. Hori dana gertatuta ere oso zaila dela, bere komunitateak oraindik kuestionatzen baldin badu, esaten du, gelituko zaion injustizia sentsazioa beti izango da handia. Berdin du justizia formalak arrazoia eman dion edo ez. Orduan, egia aitortze hortan, implikazio soziala oso garrantzitsua da, are gehiago, badena nolabait prozedura administratiboetara bideratzeko ohitura daukagun honetan. Eta gero nolabait, egongo lirateke beste bi hanka horiek, ez? Erreparazioa izan daitekela modu askotakoa, eta kasuaren arabera ere ikusi beharko dena, eta berriro ez errepikatzeko bermea, eta hor sartzen da lanketa bat erasotzailearekin. Bestela, nolabait hankamoz gelditzen da hori, ez? Orduan, bueno, segurenik nik uste dut orain arte entzun diren edo proposamen gehienek iradokitzen dute, eta ni oso ados nago, justiziak nolabait gero eta gehiago behar dula gizartearen implikaziotik, ez, komunitatearen parte hartzetik, eta babes sozial horretatik. Eta, bueno, uste dut gutxora bera laburtu dizu dela liburuan ikutzen dedan gehitegi hori, askoze adibide gehiago izango nituzke, baina bueno, ez dizuet ere dena aldez aurretik kontatu nahi. Beraz, eskerrik asko entzuteagatik. Oso serio entzun dira zu, ez dakit edan kontzentratuta zaudetelako, ez zaudetelako, badakit gaia ere ez dela atxegina zentzu hortan. Baina, bueno, espero eta lare guztua dagoa zinatela.